Gaur aurkezten dugu Gazteen Enplegurako Plana 2012-2015. Guztira 60 milioi euroko inbertsioa izango da. Kopuru horretatik, 35 milioi hurrengo 4 urteetan erabiliko doguz, estatuan aitzindariak dira neurriak esartzeko. Pertsonen praktikaldiko kontratuak sustatzeko, autoenplegua sortzen daben enpresa barriak eratzeko, eta enplegua sortuta daukien gazteak laguntzeko. Gero, 2015 arte beste 25 milioi euro erabiliko doguz gure gaztediaren talentua sustatzeko. Horretarako bitarteko honek erabiliko doguz. Bikaintasun bekak, laneratzeko aukerak hobetzeko trebakuntza profesionalerako unibertsitate ikastaroak eta nazio artean praktikak egiteko lizentziaduentzako programa barrea. 60 milioi euroko inbertsio horri esker, Bizkaiko Foru Aldundiak 8.000 gazte baino gehiago laneratzen lagunduko dago. Gure aurre ikuspenen arabera, 2.500 gaztek praktikaldiko lehen kontratua sinatuko dabe, Bizkaiko 4.000 gazteri autoenplegatzeko laguntza emongo deutsegu haien enpresak edo enpresa txikiak sortzeko, eta 1.500 gaztek trebakuntza profesionalereko programetan prestetako aukera izango dabe, askok atzarreko bekakaz eta praktikakaz.